Gaurkoan txalakari. Haupa, Telmo esnal iarramendi naiz. Haupatxe beste izan zen gure lehen luzemetraia, eta egia esan oroitzapen ona ditut, bai estreno garaikoak eta bai egin genuenekoak, ez? Komedia nahiko txuria zen, eta ez da gitu. Euskarazko aspalditik egindako lehenengo pelikula baita eta horrek ere eragingo zuen nolabait harrera hartan. Bueno, urte berri namonan kasuan, inspirazioa zakitozein lekutan aurkitu daiteke, ez? Ikuste dituzu gauzak eta bueltaka hasten da burua, eta histori hori sortu zen, ez? Gogoan neukan baitare, haupatxe bestetik pixkat aldentzearen, zerbait beltzago eta ilunago egitea, komedia beltzago, eta nik uste hortik abiatu zala, ez? Bueno, niri lasaiago edo erosoago sentitzen naiz beti rodaje kontutan, ez? Zuzendari lanetan esateko. Ohitura baitare daukat gehiago, betidanik ibili naiz rodajetan sartuta, laguntzaile garaietan ibiltzen ditzanen, baina egia esan gidoiare, gero eta sartuago nago mundu hortan, eta egia da azkenean gidoia dela prozeso guztiaren oinarri eta gehien markatzen duena nolabait historia, eta gustua ibiltzen naiz horre eta pixkanaka ohitzen ere lan horietara, ez? Eta zergatik, oain arte ez dauka, inoretzait etorri esatea daukat gidoi bat zuretzago eta zuzentzea nahiko nuke, beraz hori nola gertatzen geure gauzekin aurre egiten dugu. Bueno, nik dantzari izan nintzen, hasi nintzen oso gazteta ez dakit ere zakordatzen, baina eskola bertan ez arautzen da, gero hortikan iratzarri dantzataldea pasaritzen, hortikan goizaldira, argiakin ere dantzatu izan dut, eta betidanik ezagite Madridea lanea junitzen arte lotura handia nuen dantzarekin, ez? Asko gustatzen zaidan gauza da dantza, eta beti hor dagoen gauza bat ez buruan ahaztu ezina, ez? Eta momentu oso onak pasa ditut dantzan, eta horregatik agian dator dantza pelikula hau egiteko gogoa. Dantza pelikulan asmoa bintzat da betiko dantzak aurkeztea era berri batean, ez? Fikzio bat egin nahi dugu, histori bat kontatu, baina dantzen bitartez. Hau da, dantzaz dantza, pixkanaka, histori bat lotuko duen pelikula bat izango da. Oso bisuala nahi dugu izatea, garrantzia handia ematen diogu bai lekuei, irudiari eta musikari, eta azkenean da musikal antzeko pelikula bat izango da. Oain arte egin dugu piezatxo bat, 10 minutuko piezatxo bat, eta erakutsi dugun hori da pieza 10 minutu horien trailertxo bat, ez? Eta, sensazio oso nahi ditugu, eta gogoa lortzen dugun finantzazioa eta jarraitzen dugun, ez? Historia kontatu behar da, Juan Antonio Urbeltzeren hausnarketetan oinarritutako historia bat izango dela, berak manejatzen dituen hipotesi nahiko berriak eta iraultzaileak ikuste dianak, eta hortik hartu bere ikerketa horiek abiapuntu bezala, eta egin duguna da, egin detenanik kasu honetan da gidoi bat egin, dantzaz dantza, histori bat kontatzeko. Dantza pelikula finantzazioa lortzekotan, egiala koprodukzio bat egin nahian, iparraldeko produktora berri batekin, ateka izena duena, eta txintxuaren proiektua da, baina azkenean hor gaude, bai gu hegoaldeen da behaiek iparraldeen moitu nahian gu Espaini mailan, Euskal Herri mailan noski eta Espaini mailan, eta behaiek Frantzi mailan finantzazioa lortzeko pelikula hortara. Euskaldun gizonezkoa, ez ezaguna handi hori. Ez dakit norbaitek erantzunik horren inguruan, ez dakit konklusiorik, ondoriorik, zerbait, mesedez? Nik ez behintzat. Maiderren galdera zuk erantzuteri bai?